Kaixo, Ander Gazzola naz, eta Freeport novela aurkezten dizuet. Novela beltza, zentzu klasikoan. Detektibe bat, hilketa bat, da fen fatalarekin. Joanes da detektibe protagonista, eta ada kontuetatik ateratzen du nola bizitza, baina diru arazo baten dagoenean, diru falta arazo batekin dagoenean, bere bezero baten gana joaten da ondadura, eta kobratzeko asmoarekin, baina hilda aurkitzen du. Orduan, agur dirua, eta hori gutxi izpada, poliziak pentsatzen du bera Joanes dela hiltzailea. Beraz, polizia atzetik eta dirurik gabe. Gehiago, dauka hildakoaren alaguna ere agertzen da, eta Xantei proposamen bat egiten dio beste bide batetik dirua lortzeko. Hori eta beste horrelako historio batzuk nahazten dira Freeporten, eta bukaera espero gabea, noski. Ea gustatzen zaizuen.